inocentes de... Los culpables son inocentes de... Puede ser farolín y zarambolas, pero no tengáis pena, porque están encantadas. Y tampoco tengáis envidia, porque Bilbao está llena de farolín y zarambolas. Y el año que viene os puede tocar estar aquí. Uy, yo me voy a mi sitio, me parece que esto empieza. El juicio va a comenzar. Farolín y zarambolas están a punto de entrar y el juez va a presentar los cargos. Ahora mismo vengo y las traigo. Está
hauei egokitzen zaizkiena. Farolin. Bueno, zer, Bueno, ya, pero la sensación esa ya de ratito en la visión. Txulo eta arroa bai. raputza. Ahora la copa también, claro que sí. Eta kazetari bezurtero eta berbaratiko. Egia. Ez, gezurtero ez. Bilbotarron eredu, bai, baina ez jarraitzekoa. Humiltasuna eta obedientzia. Horiek dira bilbotarron bertuteak. Bizinik eta ari, autoritateari, eta horrela jokatzen ez duenari, mozala ahoan. Eta zu, zaramponas. Mangarran bizioso eta zerrikietan dizuna. Ezin dela egun guztian, jan eta edan, bizi eta bizio, txoko eta lagunak. Helduak izan behar gara, ibili lanean eta helduak eta dizantzatuak dioena bete eta ez tripa bete eta siesta ere. Gaita zera ere. Hori guztura da tasira. Ahí va. Ahí va. La mamá que se ha enfadado, la mamá de Zarambolas que ahí viene, la que va a liar. Es que este fiscal es de lo peor. Este fiscal es de lo peor. Ha dicho que Farolín es una chula y que habla demasiado porque critica y dice la verdad. Pues más verdades harían falta, ¿no? Y dice que Zarambolas es un vividor y un cantonazo, así que no hace más que comer y beber y va en contra de las buenas costumbres. Pues a mí que me cae bien y nos puede enseñar a gozar de la vida. Demos de salir, que sienta nuestro calor. ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Gritad conmigo! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! Uy, me parece que la abogada es un poco torpe. Cuando yo así va, bien ahí, le gritamos a un chaval, ¿vale? A ver una prueba, va, bien ahí. Honek defenditu behar gaitu? Bai, etxaita, hori batuta. Izan behar duena, zarean. Biztana bezurrak dio, Bezurra. Farolín. Bai. Sueza. Zuzara. Itzera. Eskerrik asko. La leche. Ezea eta kafea. Baina deskafinatua, Kafesnea. Kafenea osoa. Zu, ez zabiltzatuko zurea baliz bezala. Bingo zurea da. Geure eredua. Egiak esaten dizkiguzu, ozen eta egin. Eta norbait kontra bat duzu, mai gaikorik ez duenaren seinale. Hori da. Izorra da. Zena? Izorra daitezena. Ez badut ezkizen nire egia. Izorra daitezena. Dira guztia. Horiek hartuz pedezen daukate. Inbidia dizute. Inbidia, hori da. Eta horrezegatik zaude zueten, Honek abokatuenek bai daukala mozkorra. Farolín. Ondo jonetara? Zergatik ez. Bizitza lau egun dira, eta gipazan dira jana. Ondo bizitza gozatzen zaizula? Nori, Hori aldatetartua? Ba, ordu, ni ere askirotu. Zega, onatoria horrektik. Araban Errioxako kulturen ordukoa aztertzen egon naiz. Kultua Zarambola. Hori zara zuetan beste zen. Kultua. Ondo, eskerrik asko.
egon behar da hor, baina barkatu, aritik joan naiz eta hori ez da gaurko gaia. Momentu bat bada ere, ikusleok, epaile jauna, fiskal jauna, abokatu jauna, egin dezagun gogoeta xumea. Bueno, ez, gogoeta potoloa. Gaur eguneko zera eta gauza guztiak ikusiak egiteko izaten dira, ez? 21. mende honetan ikusgarritasuna itzen baloratzen da. Hortaz, hau ere ikuskizuna da, epaiketa egiko egia da, baina ikuskizuna da, egia da, ez? Egia da? Egia da? Egia da, egia da, neuk ikusi dodalako. Egia da, egia da, porque lo he visto yo. Baita zera ere, nortio epaiketa hau benetakoa den ala ez den. Gauza guztiak diren modukoak dira ala ez dira. Hemen gaur gertatzen ari den hau, egia da ala ez da egia. Nire defentzan aitortu behar dut bai berrogatia naizela bai. Berba dut lanabez, eta hori delitu bada, hori delitua bada, errudu naiz. Eta nire bekatua esaten dute dela eskuzabala naizela, ez? Batragoak eta ordaindu dizkiedala nire lagunei, eta hortik badaude lagun asko eta badakite. Eskuzabala naiz, eta zabala dudalako abizena. Bilbotarra naiz, ez bilbainita, bilbotar arroa ez arrokuntza. Eta guzti horiek delitu badira, bai epaile jauna, erruguna naiz. Zarandolan jauna, zuri be, gauza behar diotzu. Duguna pasada, beti hartu izan dugu zedugu zarandola. Bueno, Aurrera, animo. Arratxaldeo, bingo, iria, bingotarro, ondo ja, esan dit fiskal jaunak, ondo edan, abokatuak, ondo bizi, epaileak, babai, horrela da, nik bizio asko, bat, bi, hiru, lau, zati, jamaka jau, antero, txaperrotia, frankoren bigotia. Frankoren bigotian dalako biziorik ez, besterako 11 bizio dituzte. Ondo bizitzea eta bizi ondo da nire lema. Gainera, gauzatxo bat aitortu behar dizuet, epaiketa batein gauden ezkero, bizio hitza. Bizio, gero, gaztelea zitutena, bizio. Hitz hori bilbotarra da, zirene, bezala, bezate baterako. Bizio hitza bera, terminoa, bizi ondoren laguntzula da. Hortaz, nola nik biziorik izango. Eta hor, zuzeroek epaiek eta lehen esan dute, nik bat ditudala batzuketa eta lietako sekretu bat aterako ditute mende. Niri sekretuek poltsikoan kili egiten didate. Eta hortan, atera behar bazkan. Esate baterako, antzoki batera emankizuna egitera joan behar dudala. Oso ez dakizun zintzeak izaten ditu. Bai antzoki, zein gaztetxe, zein txoska. Beti ez dakizun berbera. Bat, toalla, garbiak eta arrozak. Lau izan behar dute. Bi, txeslon gorrilla, beti gorria. Bai, eta gorria. Beti gorria. Hor kurruzkatzoa gozo egiteko. Gero freskatzeko, txakoli, usa, iruzpalau. Eta bere kopatzoak ondo duzua. Hata dituzkan bagau, zuen zagarroak beste iruzpalau. Eta lau. Zerbait arinean bateko. Gauza, aritzuak dizentioa azkar egin behar da eta gero antzerkia egiteko zerlak egi bat. Zuletoi bat, zigala erregatxuk, grillo platekoa eta postre moduan bollo mantequilla dozena pare bat. Horrekin ja, bako, Etxereak dugu, ona atera urretik. Beraz lagunok, ikusten duzuen moduan, ondo bizitzea posible da, edo fiskalizatua. Hortaz, nik ondo bizitzaren alde
dago, eta ondo bizitzeko bidea zein da, bizitza bera delako gure bizilekua. Hortaz, bizi esan zuek ere, zeuen bizitza, eta nik horregatik nire amamaren etxea defendatuko du, eta punto! Bueno, haupa, edo punto da koka, edo hiru punto, edo punto da jarrai, edo, bueno, zergatik puntuetik beti, bauta hondia izan darra, ze puntuak presartien norabila aldatzen dute bai. Hortaz, puntuak, numeroak eta letrak orain batzen dira beti, baina zer gertatzen da puntuekin, ez altzatu puntuak ere, epaiketa egin behar, puntuak merezia du, zarambola izatea, bai? Laguno, puntuak tirano, putza delako, presaldiak behartzen ditu beti, beraz, azkara itezen puntuetatik, eta libre bizi, eta bukatzeko, direkide eta lagun farolinen, niri galdetzen badutarak batian. Zarambola, egin dugu gaur gau pasa? Bani beti erantzuten diot, da zer gaitik ez, eta zer gaitik ez erantzuten badiot epaile jauna, errudu nahi, eta arro nago. Gerra! ¡Aupa Farolín! ¡Aupa Zarambolas! ¡Aupa Bilbao y las bilbaínas! Oh, son tan auténticas, y tan nuestras. Yo quiero que sean padres que les condene, porque no me imagino una condena mejor que ser Farolín y Zarambolas. Farolín tan chirene y Zarambolas tan gargantúa. Animémosles, vamos a decirles que les condene, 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 que les condene. Bueno, joda egongo da detarako. Lehenengo entzat izango da. Lehenengo lekukoa, Zarambola zena nua izango da. Ahí va. Amuma etorri. Amama. Egia Zarambola zuretzera doala domeketan bazkaltzera. Diga esto, no nos anda jugando las zapatos que hay moizeko berkutak era. Zukalatzeko gorputik de komisionak. Oida. Abogatu Mercedes. Ukiak umari egiten berba. Mercedes, tomari bizkatu dugu. Bai, badator bai, telebizionatzera. Bai. Domeketan, eneguetik. Dozatzera dator, eta baditu, entzerako, dozen argia rautza dira bere txistorra eta patatako. Eta pare aldau. Errikotila edo, inarrak hartzeko eta. Gero, loko luzta itzen da, nire bizako etxua. Eta gero berguta, hartu baino lehen, tigre batzuk jartzen diatzataz. Otea, Hola bai. Gero, bazkatzeko berriz zer mila. Gazta txikoa. Baina, bueno, nekora batzu, magurioak eta kroketak. Zeman gustatzen jakozan kroketak gozolotxuan. Bai, eta gero parekoa, berrikoa da. Topotxo tripilean, zuletatxo bat, eta ostrelako beti arroz pastela. Eta noski, ardauak kopa eta txokorra. Gero kafia, usia gartzen daun, nire guztia. Ze ondo jaten dauzkan, nire zentzua. Joder, ¿cómo le quieres su abuela, Y qué bien alimentado lo tiene, y parece que cocina de maravilla. Pues yo también quiero una muma como esa, voy a buscar, porque seguro que por aquí encuentro yo alguna muma que me cuida así de bien. Bueno, pero... Vamos, sigue. Amoma, baina zere goitu eta zehar nahi. Ondo pentsatu gantzikoa. Nola egiten duzu Quintero? Argitaren erantzen dien, hori horrezua, virgen extra,
garbi uzten duzuela. Egia, ondo bokatu. De la guerra ya le dije, todo lo que hay en el plato hay que comer. Oso, norma lekuena zaitezke, horretariko da. Orain etorriko da, horreko lekukoa, auzoko taskeroa. Gure tabernan hostiak eta bronkak daudela egunero honen erruz. Zeran ez, ordaintzagatik baina, zirdi zarta, batera eta bestera, eta azkenean, ronda barak oraute dauz. Eta ronda gehien artera ordaintze eta buenak, gure favorit, eta ronda gehien edaten da buenak, eta nabonak. Kontuan izan, beste kuadriako ine ordaintzen die. Aitortzen dut, beste kuadriako rondak ere ordaintzen da, berritak. Hala da, zabala naiz? Zabala. Zabala. Ez alda egia, oberen kantaten duena dela kalez kale. Hortzunde garaiko darra bide horiek, soprano majoa izan da beti. Jakizue, bilbainadak eta... Tengamos siempre presente
y luego amiga suya. Bai, gustora, pizka eta bestea. Faltan gaina txikitoa. Ai, ba, txikitua, begira, bai jauna, Jarraitu gaitezen epaiketarekin, abokatuan etxaka da baita. Galdera bale, ez aldragia egun batean zurekin ere azerretu zena? Zelan ez ba, taberna etorri eta ardoko bedoia taberna etorri eta faktura pagatu gure zabana zakionek. Hori. Ja, daketa, nari jauna. Hori gehiagizkoa da. Duba, eta dira, urreiko lekukoa. Zero ba. A ber, ez pentsa, ordu horietan, ez natuta nagoenik. Baina egun gehienetan, laurak eta bostak izaten dira, hauek biak, etxerako bidean entzuten ditugunean. Normal. Mala. Arratzaldeko. Mala. Ez goizekoa. Eta seguru ruido batzuk eta bronka egin. Zarata egiten dugu. Bai, egiten dute zarata. Oian batzutan bai, edanda etortzen dira. Eta, bueno, bai, egun batean, botaka bat, garbitu behar izan nuen, eta, bueno, nire ustez agian, hori da. Onartu egiten da, horiak ez du azkeniko komentario hori kontutan hartuko. Eskerrik asko. Eta nire lagun batek, marihuanik, peskateroaren alabarekin hitz egindan, esan zion, hau eta besteak egiten dutela. Han eta hemen, eta oso zarritan gainera. Hau da, batek, dakiz ere egiten dute. Noiz, nola eta norekin. Eta ni oso inozente eta konfiatua naiz, baina hauekin ez dakiz erbentzatu. Egia da, zure azpian, izan zenuela, hauek agertzen direla, ardo merkea eranda? Ardo merkerik ez, gure tabernan riatzatik gora. Riatzatik gora. Eta hau ordona gainera. Bai, hau da. Etxerako bidean galeak ez dutzen zaizki, Bueno, Izan hori. Eta zu, pizkartxatxua, zer egiten ari, zinen, pasaden egunean, Dolores Andrearen balkoiaren azpian, gitarra batekin, Vaya corte y la Valentina al fiscal. No, si a veces vengan de los maduros están los más blanditos. Mirar al fiscal, que parecía un chinchorro y ha salido un tortorrón. Orduan, ditugu ja, fiskalak esan zuena, ditugu abokatua, eta entzun ditugu lekuak. Beraz, Paroli, karambolaz, zeran ikusten duzu ez duen burua. Sí, queremos que sí. Vamos, ¿verdad? Sí, que sí, la fiesta del carnaval. Vamos a gritar nosotros también.
botatuak be, zuek aitortu egin duzue, eta herriaren itzarri dago. Faroli, karambolaz, urbildu zaitezte bideo dira, haiek esan behar zetuena entzuteko. Bilboko udala, Bilboko konpartza, eta Bilboko herriak emandako autoritateekin, aurtengo inauterietako Faroli eta Zarambola izatearen errudun, aitortzen dituzte. Eta gainera, zuen izenak, bezidako edo dira hauei lotuta. Santiago a seguir con la fiesta, con lo cual esto no se acaba aquí. Vos obligan a parir de paz, hola, la parir no va a dar madera, no puedo llevar, que está, rota, ahí está. ¿Cómo va? Ikuste ya, epaiketa, amaitu txan, eman dezakagula. Eta gozatu, aurreko inauteria. Sí, hola, buenas noches, Arratsaldeon. Buenas noches. Cuando hablemos del Bilbao
dutelako. Lehenengo lekuko etxan izango da. Lehenengo lekukoa Tasuna eta obedientzia. Horiek dira bilbotarron bertuteak. Izilik eta adi autoritateari eta horrela jokatzen ez duenari mozala ahoan. Eta zu, zarambolas. Mangarran bizioso eta txerrikietan lizuna. Ezin dela egun guztian jan eta edan, bizi eta bizio, txoko eta lagunak. Helduak izan behar gara, ibili lanean eta helduak eta izan santuak dioena bete eta ez tripa bete eta siesta egin. Gaita zerare. Hori duzu gara makina! Ahí va. Uy, Ahí va. y la mamá que se ha enfadado, la mamá de Zarambolas que ahí viene, la que va a liar. Y es que este fiscal es de lo peor. Este fiscal es de lo peor. Ha dicho que Farolín es una chula y que habla demasiado porque critica y dice la verdad. Pues más verdades harían falta, ¿no? Y dice que Zarambolas es un vividor y un cartonazo, así que no hace más que comer y beber y va en contra de las buenas costumbres. Pues a mí que me cae bien y nos puede enseñar a gozar de la vida. Démosles ánimos, que sientan nuestro calor. ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Gritad conmigo! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! ¡Zarambolas! ¡Farolín! fiskaleuna, pozik. Bueno, orain heldu dugu, abokatuaren txanda. Apa. Abokatu, honek gure defentsa egin dugu. Uy, me parece que la abogada es un poco enorme. Cuando iban a silbar Nieta Iru, le gritamos ¡Aupa, chaval! ¿Vale? A ver, una prueba. Va, Nieta Iru. ¡Aupa, chaval! Honek defenditu behar gaitu? Bai, etxatza, hori bat eta. Hemen neukan esan behar nuena. Baina, fiskalak ez horra dio, Ez horra. Farolín. Bai. Zuen zara. Zu zara itzera. Eskerrik asko. Lan itze. Esnea eta kafnea. Baina deskafinatua, Kafesnea. Kafenea osoa. Zu ez zarintzan dugu zurea bariz bezala. Bilbo zurea da. Geure eredua. Egiak esaten dizkiguzu, ozen eta eredu. Eta norbait kontra baduzu, maina alkorik ez duenaren seinalea. Hori da. Hori. Izorra da... Zer da? Izorra daitezela. Ez badute sinisten nire egia. Izorra daitezela. Dira guztia. Hori eta ez beste ezen daukate. Inbidia dizuke. Inbidia, hori da. Eta horrezegatik zaude zu hemen. Honek abokatu honek bai dauka moskorra. Eta hiru. ¡Aupa, chaval! Farolín. Zarambolas, barkatu. Farolín ni naiz. Ondo jarretara? Bai. Zergatik ez. Bizitza dago egun dira, eta bi pasa dira jana. Egia. Ondo bizitzua gustatzen zaizula? Nori ez? Hori aldapetatua? Ba, ordu ni ere atxilotu. Zegan, hona etorri aurretik. Araban Errioxako kulturenologikoa aztertzen egon naiz. Kultua, Zarambolas. Hori zara zuetaz beste zer. Kultua. Azube bai. Ondo. Eskerrik asko abokatu jauna. Argi daude ba, abokatu euskarari bitzat. Eta orain, Farolín esan dituenak entzungo ditugu. Baina kontuz gero Farolín. Esto es una cosa para niños. Pero ya van 2 veces, no le vuelvo a mandar callar a mi hijo, ¿vale? Ba, belarriak. No, me da igual, no le vuelva a usted a mandar callar a mi hijo, ¿vale? Entzuleak ez, barkatu,
ikusleak baitzaretez, epaiketaren ikuskizuna ikustera etorri zareten begiratzaileak. Epaiketa hau ikuskizuna delako. Begiratzeko emankizuna, ikusteko gertakizuna, nik aitortu egin behar dizuet. Egia esaten omen dut. Kazetaria naiz, ogi bidez eta izatez, bai? Ogia bai gozoa, Eta kezkatzekoa ere, gaur egun zenbat okindegi berri zabaldu dituzten Bilbon, ez? Zuen kalean ere, espaloian ez dago 15 okindegi butik, horretzean ikerketa bat dago, Horretzean zerbait eskutatzen dute. Eta egiaren bat egon behar da horretzean, baina barkatu, aritik joan naiz eta hori ez da gaurko gaia. Momentu bat ez... Ese galde! Ongi Llamaseiko otsailaren ostean, Bilboko herriaren aurrean, epaitik izango zarete, gaur, hemen eta orain. Eulalia Farolin, @zarela diote. Oraintzerakoan, poltsikoan eskua sartzen duen lehena. Berbalapikoa, ateleria jendaurreran. Handikia eta elegante artean elegantena. Eta gauza ditzea gainena. Harria zarambolas, ondo baino beto bizitzarela diote. Janaria eta eraria gozatzen duzula. Bilboko txokerorik amoratuena eta mamazuloa. Eta biziko zaren aldarrikatzen lezutzua. Mirabe, ez da bakala. Eta orain, fiskal jaunaren txanda izan bakala. Indagorrotik bizkartzakoa, mendekukan mendikondokoa, jaiaren kontrako bedetuna, soilik elizan edaten duna, gizon gogorra, honek begogorra teko eskola, zaila da indarri, zantzea gola. Ahora mismo vengo y las traigo. Horretzegatik zaude zuen, Honek abonatu honek bai daukala mozkorra. Farolin. Farambolas, barkatu. Ni Farolin ni naiz. Ondo janetara? Zergatik ez. Bizitza gau egun dira eta bi pasa dira jara. Egia. Ondo bizitza gustatzen zaizula? Nori ez? Hori aldapetatua? Ba, ordu ni ere atzilotu. Zegau, ona etorri aurretik. Araba Errioxako kulturrenologikoa aztertzen egon naiz. Kultua zarambola. Hori zara zuetan beste zer. Kultua. Ondo, eskerrik asko.